Ni etxosatza naiz eta honan ator Lanbroa laburmetraia aurkeztera. Oso pozik, hau dalako ja 3. aldia guretzat laburmetraia bat aurkezten dugula hemen. Lehenengoa izan zen Xiren, horren ostean Basoan eta orain ja Lanbroa. Eta oso pozik. Lanbroaren inguruan, nahiago gauza askorik ez esan, nik uste dela laburmetraia bat pantaila handian ikusteko nahiko ikusgarria. Historia kokatzea ditu baso baten erdian, bertan bizi dira aita alaba, eta noiz behinka gure gana gerturatzen da horrela lainotxo moduko bat, gero eta handiago egiten dena, Lanbroa hori. Eta historiak naiz eta hasieran ideia hau planteatzen digun hain espektakularra, laburmetraia aurrera doainen heinean, hori begarren irudi batera plazatzea eta batez ere geratzen gara bi pertsonaiekin. Eta batean hasieran zientzia fikziozko drama epokako historia da irudien honek, batean bilakatzen da bi pertsonei arteko erlazio bat, eta horren inguruan sortzen da historio dana. Espero dut zuek oso ondo egotea, eskerrik asko jaialdeari, hemen FAT Bilbon jaialdean gaude egun hauetan zehar, orduan disfrutatu eta pasatu zaitezte.